Irailerako geure nowin ikastaroak prestatu ditugu zeuentzako, enpresontzako. Zergatik know jakiteagatik, eta zergatik berrikuntza zeuen enpresan sartzeagatik. Nowinen diferentzia beste ikastaroekiko da, geure irakasleen laguntzarekin batera proiektu bat ezarriko dozula zeure erakundean. Proiektua zein izango den hobekuntza sartzea, metodologia zehatz bat erabiliz, eta hori gero geratuko dela zeuren enpresan betirako. Animatu eta parte hartu, zeuentzako 30 materia baino gehiago daukagu prest. Materia hauekin zeuen kudeaketan hobetuko duzue, metodologia zehatzak aplikatuz eta irakasleen laguntzarekin batera. Batzuk online izango dira eta beste batzuk presentzialak. Etorri, animatu eta zeuen enpresa aldatu betirako ezarpen batekin. Laster arte.